Jauna zuekin. Senideok, aitor dezagun gure pekatuak misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, biozurratua saldatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna, pekateri dei egitera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna, gure aldiotu egiteko, aitaren eskuin aldean zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltxoa eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Aintza zeruetan jangoikoari eta pakea lurrean haren gogoko gizonei. Hain ongi eta ere zaitugulako, gora zu, bedenkatu zu, gor esten zuri, auspez zagur, eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoikoa eta guzti alduna. Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuken zen duzu munduko pekatua, entzun gure dira. Aitaren eskuinaldea jarri dezaudezu, erruki jauna. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santorekin jainko aitaren argitan. Amen. Egin ezagun otoiz. Jainko jauna, era guzietako jendeak bat egin dituzu zeure izenaren aitormenean. Egizu, bataio iturrian jaio direnek, fede bera izan dezatela bihotzean, eta maitasun bera egiteetan. Zure seme Jesukristo gure jonaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santorekin batean, jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, sendatuko elbarria oraindik Pedrori eta Juani helduta zegoela, jende guzia laizterka eiengana bildu zen harriturik Salomenen aterpera. Pedrok hori ikusita, honela hitz egin zion herriari. Israeldarrok, zergatik harritzen zerate hortaz? Zergatik zaudete guri begira, guk gizon hau geure ahalmenez edo geure bihozonez ibilerazi bagenu bezala? Abranen, Isaaken eta Jakoben jainkoak, gure arbasoen jangoikoak, goratu egin du Jesus bere zerbizaria, zuek Pilatori eman zeniotena eta haren aurrean ukatu zenutena, naiz eta arek askatu nahi izan. Zuek santua eta zintzua ukatu zenuten, eta gizon hiltzailea askatzeko eskatu. Bizi iturria hil zenuten. Jangoikoak ordea, piztu egin du hilen artetik, eta gu gera horren testigu. Eta hemen ikusten duzuen, eta zuek ezagutzen duzuen honek, sinistu du haren izenean, eta haren izenak sendatu du. Harengan duen sinesmenak eman dio osasun betea zuen guztion aurrean. Badakit ordea zenideok, zuek eta zuen agintariek ez jakinean egin duzuela hori. Jangoikoa berriz horrela bete du, profeten ahoz esan zeukana.
Haren Mesiasek nekeak igaro behar zituela alegia. Damu zaitezte, beraz, eta bihotz berritu, zuen pekatua garbi daitezen. Horrela etorriko dira jaunaren aldetik atsegin egunak, eta bidaliko dizue Jesus, zuentzat agindua zegoen Mesias. Naiz eta honek zeruan egon behar, gauza guztia berritzatzeko garaia iritsi arte. Jangoikoak aintzinako profeta santuen ahoz esan bezala. Moisesek esan zuen, zuen zeniden artetik, ni bezalako profeta bat aterako dizue jangoiko jaunak, entzun arek esango dizuen guztia. Profetare entzuten ez diona, kendua izango da herriaren erditik. Eta Samuelen gandik, hasi eta geroztik mintzatu diren profeta guztiek, egun hauen berri eman dute. Zuek zerate profeten semeak, eta zuen aurrekoekin jangoikoak egindako elkargoaren semeak. Honela mintzatu baizi zaion Abrahami, zure ondorengoarengan bedeinkatuak izango dira lurreko herri guztiak. Zuengatik piztu du jangoikoak bere zerbizaria, eta zuei bidaltzen dizue lehenengo bedeinka zaitzaten, baldin zuen gaiztekariatik alde egiten baduzue. Jaunak esana. Kanta jaunari lur guztia, egin albaitzu haren gaina. Izu da Kristo, Halleluja, gure handago, Halleluja, jauna zurekin, eta zure espirituarekin. Jesucristo Evangelioa San Lukasen liburutik. Alde hartan, Emausko ikasleek adieratzi zuten bidean gertatu zitzaiena, eta nola ezagutu zuten jauna ogia zatitzean. Hortan ari zirela, Jesus bera agertu zen ikasleen erdian, eta esan zien, bakea zuekin. Haiek, ordea, larriturik eta beldurrak hartuta, mamuren bat ikusten zeudela usten zuten. Eta arek honela esan zien, zergatik zaudete larri, eta zortzen zaizkizue zalantza hoiek barruan. Begiran ere esku oinak, nero ni naiz, ukin nazazue eta ikus. Mamuak ez du, ez aragirik, ez ezurrik. Nik berriz ikusten duzue baditu dala. Eta hori esanik, eskuak eta oinak erakutsi zizkien. Haiek ordea, bere pozetan, oraindik ere ezin sinisturik eta harriturik bai zeuden. Jesusek honela esan zien, bai alduzue hemen jatekorik, eta haiek arraierre puska bat eskaini zioten. Harek hartu eta haien aurrean jan zuen. Gero honela esan zien, odanik zuekin nengoela esaten nizuena, Moisesen legean, profetetan eta salmoetan nitaz idatzitako guztia bete beharrak zirela. Orduan, liburu santua ulertzeko ezagutzera argitu zien eta esan, honela zegoen idatzirik, Mesiasek nekaldia jasan behar du, eta hirugarren egunean piztu egingo da hien artetik. Beraren izenean, hotxe egingo zaie bihotz berritzea, eta pekatuen barkamena jende guztiei Jerusalemdik hasita. Zuek zerate gauza hauen testigu. Jaunak esana. Urtero bezala, San Miguel Alarkoa bizitan datorkigu
eta pozaren berri ona dakarkigu. Kristo piztu da, bizirik dago, heriotza garaitu du. San Miguel bakearen eta itxaropenaren mezularia da, eta baita maisua ere, eskriturak eta bizitza jainkoaren argitan ulertzen laguntzen diguna. Gaitzak azken hitza ez duela gogoraziz. Izan ere, haren irudiak berak erakusten digu, gurutzea nola eraldatu den. Tortura eta heriotzaren tresna izatetik gurutze loriatsu bihurtu da. Bere izenak eta ikurra berak esaten digute. Nor jangoikoa bezala, inorez jangoikoa bezala. Hau da, heriotzak ezin izan du ura garaitu, garaile atera da. Etaren garaipena gurea ere bada. Har bezala, guk ere sufritu egin behar dugu. Mundu honetan ezin gara sufrimendutik eta gurutzetik ihes egin. Baina haren piztuerak gugan indarra jartzen du. Gure eguneroko gurutze txiki edo handiak gainditu eta bizitzeko. Kristo piztu da, bizirik dago, heriotza garaitu du, gurekin dabil, bere pakez betetzen gaitu, eta indarra ematen digu pake eta etxaropen horren lekuko eta mizulari izateko gure San Miguel maitearen antzera. Eskerrak ematen dizkiogu, jainkoari eta fedea transmititu diguten guztiei, eta San Miguelen Arararkoaren bedeinkapena eskatzen dugu gure familientzat eta gure herrientzat, fedean sendo bizi gaitezen eta piztuaren lekuko izan gaitezen. Orain zutik, senideok jainkoaren aurrean apaltasunez jarrita, aurkez diezakiogun gure eskariak San Miguelen babespean eta fedez beterik. Elizaren alde otoiz egin dezagun, Aita Santuaren gure atzainen eta fededun guztien alde, fedean sendo iraun dezagun eta evangelioaren lekuko izan gaitezen. Eska diezaiogun jaunari, munduko agintarien alde otoiz egin dezagun, boterea duten guztiek justizia, pakea eta guztion ongizatea bilatu dezaten. Eska diezaiogun jaunari, gaixoen eta sufritzen dutenen alde oteiz egin dezagun, bereziki gure familien eta gure herritakoen alde, jainkoak indarra, kontsolamendua eta itxaropena eman diezaien. Eska diezaiogun jaunari, gure hildakoen alde otoiz egin dezagun, gure familietako guztien alde eta purgatorioko harimen alde, jainkoaren errukia betiko atsedenera eraman ditzan. Eska diezaiogun jaunari, jauna, entzun zure herriaren otoitzak eta bete izazu zure borondatearen arabera. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ogi hatarroa eskentzen dizu.
ardoiekin eskaintzen deragu. Senideok egin dezagun otoiz guztio batean, Eliza osoaren oparia jaingoikoari eskaintzerakoan jankoa honesteko. Unar jauna gure oparia, bataiatu berriengatik eskerrak emateko eskaintzen bait dizugu, zure laguntza iritsi dezaten. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Gora bihotza. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz, Kristo gure Paskoa hil eta eskaina izan den egun aldi honetan. Berau da munduko pekatuak kendu duen egiazko bildotxa. Bere heriotzaz gure heriotza ezereztu eta bere piztueraz gure bizia berritu duena. Horregatik, Pasko poz gainezka dude, gizon emakume guzia mundu zabalean. Zeruko indar eta ingero guziek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santu da, dira guztien jainko jauna, zerurura eteridazka, zure dizira, osana, zeru horienetan, bedekatua, jaunaren izenean, datorrena, osana, zeru horienetan. Santu zerabait jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu gizkizu bada gitardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zian izanez. Artzazue eta jan guzio kontatik, hau nire gorputza gata zuen zat emango dena. Era berean afolondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zian izanez. Artzazue eta edan guzio kontatik, hau nire dolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuen zat eta askoren zat pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarian zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure eta Santorekin, Florentzio gure gozarienarekin, eta lizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Arizazu zeure arpegiaren argitan.
Erruk izakizkigu arren gu guztio betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoren ama Maria Virginia doatxorekin, haren senar Jose Santuarekin, Miguel Santuarekin, eta gizaldi guztietan zure arizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri haita Jangoiko guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindutarako jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zeranan, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala gurean ere. Emai guzu hau, egun ontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordudei, barkatzen diregun ezkero. Ez alzazu txeten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guzietatik, emaguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta eskualdietan sendo. Betiko zorienaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Zurea dezu eredeza, zurea dozten aimara, horra egi. Jesukristo gure jauna zuk ezana da apostoluei, pakea uzten dizuen dure pakea ematen. Begira zeure Elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakeaban batazuna, errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozu pakea alkarri. Jangoikoaren bidetza, zure zen munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bidetza, zure zen munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bidetza, zure zen munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen jangoikoaren bidetza, hona munduko pekatuak kentzen duena. Zoriontxua jaunaren maira behituak. Jaunan ez da izan zure etxean zartzeko, baina ezazu hitz bat eta zertatu naiz. Say
Egin dezagun goiz. Entzun jauna gure otoitza, gure erospeneko hartu eman santuok iritze da dezaigutela bizitza honetarako laguntza eta betiereko potza. Jesukristu gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Erenka zaizatela jangoikoa guztitua, Aita eta Semea eta Espiritu Santua. Amen. Zoaze jaunaren pakean, aleluia, aleluia. Eskerrak dagoari, aleluia, aleluia. Yeah.